Me quiero quedar con lo bueno, con lo positivo que ha sido ese querer del equipo de volcarse al final para ganar, para junto a la ayuda de nuestra afición, pues intentar ganar el partido, ¿no? Yo creo que el equipo ha hecho méritos para sacar algo más positivo. Hay que ser conscientes de que hay errores que tenemos que solucionar entre todos. Pero bueno, no hay que pensar ya en pasado, ¿no? Hay que mejorar, está claro que todavía tenemos que dar más de lo que estamos dando, pero eso es a base de trabajo y de seguir confiando en lo que hacemos. No, bien, pero al final digo siempre lo mismo, ¿no? Yo quiero que gane el equipo. Cuando he estado mal, si el equipo ganaba estaba contento y ahora pues no, me falta eso, ¿no? Que el equipo consiga victoria y sobre todo que consiga, pues quizá por esos méritos, más, yo creo que hemos hecho más cosas bien que mal, poder sacar una victoria. Ba bai, esate duzuna. Nik uste ondo sartu gara zelaira. Ba, genekigun gainera azkeneko bi partiduak kostatu zitzaigula eta horri buelta emateko, eta nik uste lehenengo 10 minutuak oso onak izan direla. Gola lortuta gero, beraiek, ez gauza handirik egin gabe bi gol sartu dizkigute, eta bueno, partidua zaila jarria, baina taldeak, bigarren zatian, asko apretatu du, goran baloi asko rekuperatu ditugu, jokaldiak atea ditugu, eta nik uste berdinketa motza geratzen dela, egin dugun lanerako. Bai, hori da. Nik uste taldeak, kriston lana egiten duela. Nik uste partidua zaila jarria eta, zailtasun guzti horiek ikusita, nolako jarrera eduki duen, nik uste goraipatzekoa dela, eta nik uste, bide onetik jarraitu behar dugula eta erantzunak iritsiko dira. Bai, oso pozik, egia esan, gogoan nezkan ja San Mamés zabaltzeko, ambiente hau, bizitzeko, eta oso pozik, da debutagatik San Mamesen, baina bueno, pena empatea. Bai, hori da, orain nik uste hilabete gogorra datorrela, beste azkenean beste partidu zaila bat daukagu Madrilen aurka, eta orain lanean jarraitzea eta asteazkeneko partidu horri begira, topera eta zeo ze positibo ateratzea Madrilen.